Bai, beno, ba, aspalditik gabiltza gure patioko estalpe bat aldarrikatzen. Orduan zer gertatzen da euria egiten duenean, ba, alde batetik gure gorputz heziketako saioak ez ditugu ordu guztiak kubritzen nolabait, eta orduan talde batzuek egin behar dute soinketa edo gorputz heziketa psikomotrizitate gelan. Bestetik ere, ba, patio orduan edo atsedenaldian ba, geratzen dira pasabidetan, ezin gara patioratera, eskolaz kanpoko ekintzak ere bertan bera geratzen dira, eskola mailan egiten ditugun zenbait jai ere ba, bertan bera edo beti ba, alternatiba bat bilatu behar dugu, eta orduan gure aldarrikapena da ba, hori, ba, behar dugula estalpe bat. Hemen Iruña herrian gara patio estalperik ez duen patio edo espazio estali bat ez duen eskola bakarra. Bai, orduan gure txanda da. Iaz adibidez, etorri egin ziren proiektu batzuk egin ziren arkitekturako ikasle batzuk, pues bueno, estalpeak, abertzen olako estalpeak egin zintezkenan, eta aurten ere udaletxetik eta Nafar Gobernutik ba, bizitak izan ditugu. Kontua da, ba, bueno, hau nolabait geratu egin dela, eta beste urte bat pasatu egin da, ekainan gaude, eta bueno, pues, egoera hau ja oso larria da. Borondatea egon badago, guke hitz egin izan dugunean, bai udaletxearekin eta baita Nafarroko gobernuarekin ere, ba, esan dute, ba, bai, beharra ikusten dutela, baino ba, ez dagoela dirurik. Ordu, bueno, badakigu haien artean harremanetan hasi direla, eta espero dezagun ba, epe motz batera zerbait ba, guri esatea. 15 urte daramagu horren atzetik edo gehiago, eta orduan bada momentua, bueno, pues estalbe bat aurkitzea, egitea, eta bai Nafar Gobernuak eta udaletxeak azken finean egin behar duenak ba martxan jartzea.